Bueno, Ane, orain momentuan esango duzu, zer da zurine, nire gela barruan, eta zure ikasle guztien artean. Bai, emetorri gara, zure eskolara sorpresa bat ematera, baino, ez zaude klasean. Beraz, bueno, burratu zaigu, denon artean bideo bat grabatu, eta denon artean ematea berria. Zuzara, Booktuber-Boom-eko irabazlea. Beraz, txalo bat. Beraz, hementxe dago zure saria, laster eskuartean izango duzuna, eta horretaz gain, esan, saria, publikoaren saria izan dela, bozka pilo bat jaso dituzela, beraz, zorionak eta bestitxalo gero bat, venga. Eta pentsa duzula, bi lagunentzako abentura txangoa. Nahi duzun horrekin, orain eskozatezut, pelotan egiten, zuek eramateko, zuek txangora, hementsa duzu disfrutatzeko, zorionak, usu, handi bat, laster osatu eta izuz aparra da. Ane! Zorionak! Bagatoz Booktuber-Boometik zuri sari bat ematea. Zentrontan, bit eramango ezue saria. Hau zurretzako. Kaixo! Beñat Chavez? Hemen dirago, non zaude? Kaixo! Bagatoz Booktuber-Boometik sari bat ematera? Liburu, diskoetan zuk nahi dezuna, eta hementxe... Hoixe, proba. Eskerrik asko. Zeruri, esperatzen nuen? Ez. Sorpresa asko, eta zorionak, eta disfrutatu sariaz. Eskerrik asko. Aupa, egon... Kaixo, Libe fundaziotik? Kaixo, Libe, osotxo bat, Booktuber-Boometik egan parte hartu duzu, izan da, posible da? Ba, jakin daizun, epaimaian esan izan irabazi duzula, zorionak da! Altza, Libe, altza!
da zure zeuza, ezta? Epaimaian sarik nago zuzea, eta iritziz, beran epaimaian iritziz hause idatzi da. Liburuarekin gozatu duela idazteaz gain, onda saldu